Kaixo artistak, gaur, gure lur planeta, pausuz pausu, egingo dugu. Behar dugun materiala, paper zati berrerabilgarriak, kola zuria, ura eta puzika bat. Kola zuria eta ura hemen nahaztuko ditugu, ezta? Prozesua hemen zuzenean ikusi alduzue, nola poliki-poliki paper zatiak hartzen dituzten eta puzikan hartzen dituzten. Ikusten duzuenez, puzika kendu dut eta geruza guztia lehortu da. Orain, zulo hau estali behar dudala. Behin estalita, margotuko dugu. Horretarako margo urdina, pintzela, botatzeko eta margozten hasiko gara. Ikusten, horrela. Poliki-poliki, dandana, ondo margozteko. Eta horrela poliki-poliki margozten ari gara. Gure planeta margotuta dago zein dobrengo pausua. Orain kontinenteak koloretsu margotuko ditugu, moztuko ditugu eta planetaren gainean itsatsiko ditugu. Jada margotu dut eta orain moztu hementxe itxasteko. Eta ondo geratu da, zelan ikusten duzue. Ai, bigarren mailarako nahiko ondo, ezta? Beste mailetan agian mapa handiagoak jartzen dituzue. Zuei gustatzea espero dut, hurrengora arte, artistak!